Kaixo, bidearen bitartez aristatzeko zikloa azalduko dizuet. Aristatzeko zikloa G-laurogeita zikloa da. Eta bertan, markatu behar ditugun parametroak, identifikatu behar ditugun parametroak ondoko adiaz. X ardatzaren hasierako kota, Y ardatzaren hasierako kota, Z ardatzera hasierako kota, sakonera, aria zenbateko sakoneraka, eta gero temporizazioa. Gogoratu, programazioa egiterakoan, beti aintzinapena jartzeko orduan, aintzinapena beti ariaren pausua izango da. Kasu honetan, metrika 5, pausua 1, berez aintzinapena hori izango litzake, pausua. Bai? Bueno, eta hau izango zen, behin parametro horiek identifikatutak, edo simuladorean sartuta, hau izango zen bere simulazioa. Hemen dago zule guztiak, aurretik egindako zulaketa guztien aristatzea, hau izango litzake. Bueno, hau izan da dana.